Saustar bat, dantzari izandako bat eta zinea egin nahi duen tipo bat, beste gabe. Onditzen nahi zenen, saiat, onditzen nahi zenen, aske izateko aukera baldin maukat, horrekin guztatu ganez. Telmo, zure urte berri hon amona pelikula ikusi eta gero, hause da galdera. Zein da zure beldurrik handiena? Beldurrik handiena? Ez tokatola beldur berezirik, baina, pelikularen hildotik, sartzerakoan ez izatea emakumea bezala ez. Gaur egun, zein uste duzu dela gehiegi baloratzen den bertutea? Gehiegi baloratzen den bertutea? Gehiegi baloratzen dela arpegia ematea eta horrelako gauzak, ez? Egiten dana baino gehiago nola saltzen dien gauzak, ez? Hori da, nire ustez gehiegi baloratzen den gauz bat. Zein da zure ustez birao edo insulto on bat? Birao edo insulto on bat? Nahi kabroia ditzeateren guztua dut ez da, kabroi xamarra naukelako igual ez. Baina, kabroia ez da insulto txarra. Zergatik ez dira ardiak txikitzen euria egiten duenean, eta bai ordea artillesko jertxeak. Galdera hona dek, Seguro altzaudet ez diala txikitzen. Telmo, zergatik behiratu duzu Zabaira aurreko galderarekin? Zabaira ez lurrea behitu diatena eneki. Gorriti, esaidak zein izan dan ire bizitzako aktibimendurik handiena. Gorriti, esaidak zein dan ire fideltasunaren kontzeptua. Zerk eragiten dizu farra, eta ez dik balio ni ikusta esateak, Gorriti, hau serio-ziak. Zergatik uskurtzen ditugu zorbaldak euri egiten dunen. Eta esaidak zergatik molde ogia karratua den txoped, salami mortadela eta txorixoa borobila baldin maia.